Enazin egili floritura askotan edo, ez dakit, ahoskotasunetik edo hurbilago etenabilen libro honetan, ez dakit, baina esan diálogo perifrasi handietatik eta urrundu izan naz, hausnarketak eta bakarrizketak edo pentsamentuk eta hausnarrean zabizanean, sortzen diren loturak hizkuntzarekiko sortzen diren lotura laburrak izaten dira, eta hori jorratu nahi izan dut eta bide hori ez. Eta uste dut horrek ematen dira irakurketari erritmo bizi bat. Eta azken batean hori da Espainia Garoña bezala liburua. Baina nire irakurle modure lerro bat esaldi bat, hiru lau lerrokoa dena, esaldi subordinatuz guzia dagoena, eta ederra jasoa eta maravilla bat izan daitekena, irakurle moduen, batzuetan atsegin behar egiten zen, baina beste batzuetan korapilatu egiten naiz, eta horren aria ez dut ez dakite, galduko dudan da ez, baina ni saiatzen naiz, neure idaz lanetan eta neure ikasbidean, neure lanbidean bertan ere bai, esaldi argiak, laburrak eta ulergarriak egiten, korapiloetatik eta urruntzen da egintzen naz, eta bai, lehen hor literatura eta gazte literatura da izan badut, eta hor zaiatu izan naiz, horrelako idazkera, joskera, ez dakit, Zaira Museak esan zuen errakitekoak direla horrelako izkerak, eta zerak Bartonak esan zuen, orain dela gutxi, inglesek erabiltzen dutela ingles bat, literaturan transozeanikoa dena eta beste bat erabiltzen dutela transnazionala da. Diria igual izan da tokiko izan da, ez da, tokion tokiko lugar behar zegoela. Erabiltzen duen da baina beti bilatu izan dut, nire testuetan, azaldu izan dut, ulergarritasuna gaso guztien genetik, eta alizatera erakurleak ez dezala komunikazioan irakurketa horretan, eta dizaitu da, eromen zaitzala, harin batean, zati batetik bestera, eta kapitulu batetik bestera, eta aldala, engantzatu, ez atxiki ez, historiok, eta handu dana egin, gero hor blogean eta argian eta askoz ere zalde ilusioan eta korapilatxoa erabiltzen dut, eta beste joskera bat erabiltzen dut. Baina hau pilatu dut, eta behar bat lehen pertsona diratzita barik hirugarrenan egon izan balitz, beste joskera bat erabiltzen dut.